Dardarka zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jausi badi. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, jaikutzen gaitu. Ni naizane Judit Marta talea, ni naiz Ingrid Paula Maribi Andrea, ni naiz hipoitu zenuen emaztea, ni umezurtzu utzi zenuen umea, daur egingo dizun emakumea.